Gernikan Eusko Alderdi Jeltzaleak Jose Antonio Agirrek lehendakari kargua hartu zueneko urteurrena gogoratu du. Haren alabaren eta errainen aurrean, Inigo Urkulluk Agirrek utzitako ondarea goraipatu du. Ura ere ziurgabetasun eta estuasun garaia izanik, konpromisoa, elkartasuna eta akordioa bultzatu zuelako. Haren ereduari jarraituta, Urkulluk gehiengo zabalaren akordio politikoa proposatu du. Sentsibilitate ezberdinen artean, erabakitzeko eskubidea itun konpromisoarekin uztartzeko. Burujabetasun partekatuen akordioa Europara begira. Aldi berrirako elkarbizitza akordioa. Aurretik jeltzaleen lehendakari gaia Andoainen izan da, kilometroak festan. Ikastolek euskararen bilakaeran egindako lana azpimarratu du. Euskarak ez duelako behar salbatzailerik edo sasi salbatzailerik. Euskarak behar duena da erabili egin ahal izateko tresnak. Urkulluk esan du, erabilera bultzatzea dela erronka. Euskadi goitik behera aldatu da azken 4 urtetan. Patxi López hautagai sozialista harro agertu da sozialisten ekimenari esker berriro askatasun oso zibili daitekelako kale eta gune publikoetan. Hemen gaudegu, kale erdian, pertsona libreak garelako, terrorismoari irabazi diogulako, banan-banan, herri guztiak, kale guztiak askatasunerako irabazi ditugu. Amaitu da betiko beldurra. Inposizioen gainetik aniztasuna eta askatasuna aldarrikatu ditu Alain Kolomak. Nahi dudan esatea, nahi dudan hizkuntzan, nahi dudan momentuan eta nahi dudan moduan inposaketari gabe. Hori da askatasuna, noski baietz, hori da askatasuna. Arriagantzokiko plazan pozik azaldu da gaur Antonio Basagoiti Alderdi Popularraren lehendakari gaiak esan du, bere alderdiak gaur normal egin ditzakera ekitaldi politikoak kargudun eta afiliatu popularrek buru berarri lan egiten dutelako askatasunaen alde eta tinko eutsi diotelako etak eta inguru horrek sortutako y hoy estamos giroari. en la calle y hoy decimos lo que pensamos a pesar de que a ellos les quitaron hasta la vida. Antonio Basagoitik adierazi du normaltasun hau kolokan jarri nahi duela Eusko Alderdi Jeltzaleak bere independentzia nahiarekin eta horrek liskarra eta zatik eta besterik ez duela ekarriko. Andoainen, kilometrotan izan da Laura Mintegi EH Bilduko lehendakari gaia. Bertan azpimarratu du koalizioak tinko lan egingo duela euskararen presentzia bermatzeko. Euskal Herria Bildukook Jaurlaritzan egongo bagina, gure lehenengotariko ardura izango litzatekela ikasle guztiek euskara jakitea eta baztertzaileak diren ereduak alboratzea. Irakasteaz gainera, erabilera bultzatzea dute helburu. Oso garrantzitsua da ez bakarrik euskara jakin, baizik eta erabili eta gure ahalegin guztia ildo horretatik joango da. Ezker Batua Gipuzkoako ikastolen festan izan da, kilometroan, eta euskera komunikatzeko tresna dela adierazi du. Ez du balio jakitearekin bakarrik, egunero erabili behar da. Hizkuntzaren politizatzea gerta ez dadin eta beste hizkuntzen mehatxupean desagertu ez dadin. Honegaitik, euskal industria kulturala ezinbestekoa ikusten dugu. UPyDek Bilboko areatzara eraman ditu bere mezuak, bertan Gorka Maneiro lehendakari gaiak lurralde historikoen legea aldatzea eta enpresa publikoak murriztea proposatu du. Lurralde historikoen legea aldatuko dugu. Diputazioak eliminatu behar dira eta konpetentzia batzuk bidali beharko genituzke Espainiako gobernura. Aurki zuriak taldeak alderdi egokirik aurkitu ez eta zuri bozkatzeko asmoa dutenei eskatzen die botoa egungo aukera politikoekin ados ez daudenen isla izan nahi du. Lortzen badugu edozein aulki utziko dugu eta ordainsariari uko egingo dugu. Lege aldaketa bultzatu nahi dute, boto zuriak zenbagarriak izan daitezen eta dagozkien aulkiak utzik geratu daitezen.